Hoien artek poemak era logiko batean egituratzen ditu kontsiderazio hirukoitza eginez. Denbora mailako diskurtsoa, irizpide logikoa eta lehen gero kontraiarpena. Esaterako, jarraian entzungo dugun poema, Joanaren betegintzarrea edo Joanaren osotasuna, Joanaren erretratua da, eta goitik beherako deskribapena egiten du, era edo irizpide logiko bati jarraikiz. Gainera, hitz jokoetarako zaletasuna ere erakusten du hoien artek. Entzungo dugun poemaren hasieran, Joanaren bere maitearen izenarekin jolasten du. Entzun dezagun. Haren izena Joana. Ez ote gaizki emana? Ezi, orain heldu dena nola daiteke Joana? Haren gorputz lerdena danik dudan maiteena, baita ere gerri ertsiz orotako lehena. Haren aurpegia, zer, baderragu egia, zer derrakegu dela, baizik izartegia. Lehenik bekokia, moldea zeraikia, iduri eguzkiarekin argiz ihardukia. Gero, hautz araldea, potarentzat lardea, ez igeltsu ez da zilar, baina kristal urdea. Aldiz, bi belarriak, zuri miragarriak, saldoa maitariri, gorreritan jarriak. Oi, zerik du sudurra, ez egi ez apurra, zori begi ongarri, ala-ala muturra. Espainiak arrosa horri, gorriak bezain gorri, hortzak aitzintzen zuriz, ezein esne isurkorri. Begi gureak ara, zirudien bertara, baina kanbiatu da gero zizarretara. Masail hori bere ala, nola boli zotala, lepoa perla biziz, oratua bezala. Ugatz gogor lartzuri, leunez balu siduri, mokoetan zartaturik, koralez bi mouri. Baldin balu sabela, garin errake dela, ezi segurtatzeko, ez du ezagun duela. Zango harinki egina, paieruz obe ezina, besoa beste ororen patroitzat sortze dina. Esku eri eta aurra, hain zuri zein elurra, oina doituz bezala, mehar eta laburra. Buru ederreko adatsa, lazorik baderatza, badoakio gerriraino urrizpiz aberatsa. Gainerakoz bihotza, hain urrix, hain orotza, duen izerbegiak frogatuz bihotza. Horiek erran bezala, zeren baitira ahala, doainetan nengoke, haren zerbitza ahala. Erran balio jangoikoari, arnezan zerbitzari, ark ere eta leristan, hainbaton zein nikari. Orduan pausu nuke, eta ni aur ninduke, handiago banintzezi, baroin, kont edo duke. Banau ere irabaziko, ez dut ez gaitzetsiko, baizik hogen guztia, ni aur ez egotziko. Ezi aspaldi duaren, merezi handiaren, ezagutza dudala, eta euren eskasiaren. Ala bada oraino, nahi dut zertaraino, kortez den jakin lehen etxirik hartu baino.